urteeta jairik-jai, emakumenganako eraso sexistak errepikatuz doaz, eta guztion esku dago egoera lazgarri honekin bukatzea. Hori dela eta, EH Bilduk udako jai eta pesta guneetan, patriarkatuak eragindako eraso sexistari gabe eta pertsona orok festak libreke bizi ditzala bermatzeko kanpaina landuko du. Neskaren sakelekoak dituen mezua begiratzea, beraren janzkera kontrolatzea, edota lagunekin darabilen ordutegia baldintzatu nahi izatea, ekintza sexistak dira. Bere sexu bereko bikotekidearekin aritzeagatik neska iraintzea, ekintza lesbofoboa da. Gizunkeriak botatzea, eraso berbala da. Ipurdiak edo titiak ukitzea, eraso sexistak dira. Ezagutu ere egin gabeko neska musukatzea, edo musu ematera behartzea, eraso sexista da. Neskak ezezko eman badu, harreman sexualei eustea bortxaketa da. Eraso sexista guztien aurrean, EH Bilduk mezu garbi bat azaldu nahi du. Jarrera matxisten aurrean, inolako tolerantziarik ez. Ezezkoa beti ezezkoa da.